Mesinua? Mesinui bai, mesinuek, zuiek. General, sarriten etorten zen Martin Domari Sagasti, inoz etorte beraraz Claudio Gallastegi de, da, bueno, orduen entzu zen oso gogorrak mesinuiek, miakorren. Hortu santuko panteoien gainien barezan, Gallastegi, eta, bueno, nik guk izpadu zegi izaten bentsetan espazu bezuek ez dila guk dinuzuneko egizek, zelan infernu dauen da zelan beste mundureta guen, preguntu hemen etxundu dozenari. Eta jente guzti negarrez da, esaten zarrak hori iztala izen, ezen alanen bihar izen dana. Batak edo bestik handanak bat emateko egin, bueno, ni humin itzen, baina zarrak esaten zeuna, dakit. Zorra zarren arago eskintzen joaten. Gero urrungo urdatien umiek. Urdatien? Bai, horra zarren eskintzen da, hor zeintzien da, zer entzuen mata, hortu santu eran eskutein egian, haikit eta hon badanak eta da negarra izamak da. Ez zin kontetan da. Paliko edizien zapuru. Gero... Bilurre sartzen. Bilurre sartzen. Hori izan. Eta konfesetan bezuan enbiar? Joan enbiar. Konfesetakoa zen, bueno, konfesetakoa... Guztien behin txikera? Bai.